guk 6. mailako bi neska-mutil gara. Eroski Konsumerreko aldizkariaren artikulu bat laburtuko dugu. Artikulua nire lehen purea izenburua du. Haur jaio berriek ez nehutsez elikatzen dira balada batean, eta berdura pureak ematen hastea izaten da ohikoena. 6 hilabetatik aurrera transizioaldia hasten da. Gehienetan, azenagoria, kalabazina, kalabaza, porrua, lekak eta patatak ematea izaten da ohikoena. Beste berdura batzuk ez da komenigarria ematea umea urtea bete arte, adibidez, espinakak eta zerga. Haurtxoaren berdura pureari beste elikagai batzuk erantzi ahal dizkiogu. Oilasko haragia, arkume haragia eta arrain zuria. Kaixo, gu 6. mailako 3 mutil gara. Nik ni Asier naiz. Eta nik Gaizka naiz. Aldizkari batean ikusi dugu gauza bat, ze uste dugu zuei gustatuko zaizuena. Erik, Tokatzen zaizu. Nola aurkitu lana 50 urterekin. Anestesia. Anestesia gaixoaren egoera eta ebakuntza hartzen du kontuan. Hainbat anestesia daude. Ohikoa, haurtzako anestesia, kirurgia eta gehiago. Mugikorrik gabe bizi gaitezke bizitza osoan. Jende asko mugikorra hartzen du eta kalean dago WhatsApparekin adibidez, begiratzen eta begiratzen. Gero, etxera heltzean, ez buruzten eskina batean edo zesta batean, bestela mina egin nahi du. Eta amaitu dugu gure aldizkaria. Agur. Kaixo, gu 6. mailako, ni mutil gara, ni Mikel naiz. Ni Koldo naiz. Eta bizilagunak arerio txakurra dela medio itxegiko dugu. Jabearen txakurra ardura asko eman behar du. Txakurra bere gauzak egiten badute lurrean, txakurraren jabea hartu behar dute. Txakur bat handia baduzu, etxea handi bat baduzu, txakur handia hartu. Baina etxe txiki baduzu, ez hartu txakur oso handia. Txakurrak normalean eragozpenak sortzen dute gauean, zaunka handia egiten dutelako. Egunez egiten badu dute, ez dute eragozpen handirik sortuko bizilagunekin. Txakur baten zaunka 75 dezibelio sortzen ditu, eta azkenean egun osoan entzunda kaltegarria izan alda. Hauek dira gomendio batzuk bizilagunekin ondo eramateko, txakur batekin. Beti eraman txakurra loturik, eta goroskiak egiten baditu bildu beti. Zaunka murriztu denbora osoan txakurra zaunka egiten duenean. Bestela, esan dudanez, eragozpen handiak sortuko dugu azkenean. Hau izan da gure Eroski Konsumerreko aldizka berria. Kaixo, gu 6. mailako bi neska-mutil gara. Eta gure andereñoak ekarri dizkigu aldizkari hau eta guk laburtu du. Gure gaia haurrak eta arraina deitzen da. Eta orain Leirerekin utziko duzu. Umeak ez dira arrainaren laguna, ze zaio asko gustatzen. Orain umeak nahiago dute pizza, hamburguesa, kroketak, baina umeak ez dakite arraina mantenugai asko dituela. Adibidez, omega 3, lodoa, balido
biologiko, proteinak, B12 vitamina eta kaltzioa. Orain, esango dizuegu, arainarekin ze gauzak egin ditugu. Sopa arraina, ensalada arraina, suku arraina, Tortilla arrainarekin, patea eta beste gauza asko. Bueno, eta hemen amaitu da gure laburpena eroski kontsumoari buruz. Gu, 6. mailako bi neska mutil gara, ni Patrizia naiz, Eta ni Aitor naiz. eta gure irakasleak emandako eroski kontsumoen aldizkaritik berri bat laburtu eta zuei kontatzea erabaki dugu. Gure berria, komuniko zulea sakarrontzi bihurtzen denean da. Toallatxoak, lisibak, pinturak eta horrelako gauzak ez dira komunetik behera bota behar. Ez dira zulotik behar, komuneko zulotik behar, ze asko ingurumenari asko kalte egiten du. Eta orain komunetik behera bota behar ez diren gauzen zerrenda bat egingo dizuegu. Higiene pertsonala ez da behar bota, Sendagaiak eta kosmetikoak, pinturak eta disolbagarriak, zagoiak eta garbigarriak, zaborrak zehaztekoak, landare olio erabilgarriak, elikadura gaitzak eta autoen olioak, pestizidak eta intsektizidak, eta eratzeko ura, karea eta beste gatz batzuk. eta honekin amaitu da gure laburpena. Gu 6. mailako bi neska mutil gara, eta eroski kontsumereko albiste bat laburtu dugu, eta orain zuei kontatuko dizuegu. Ni Iker naiz. Eta ni Ainara naiz. Gure albistearen izena, hau da saltza hau da. Jendea saltza gero eta gehiago erabiltzen du. Platelei hau osoa ematen dio eta, baina problema handia da saltza asko janez gero asko lodituko zarela da. Saltzak ere platelak apaintzeko erabiltzen dira. Adibidez, saltza bat ketchupa da. Eta tomate frijituz egindako saltza bat da. Saltza hau 125 kaloria gehiago dauka bestean baina ere E-vitamina dauka. Saltza banan. Saltza elkarren aldaratzen dira. Normala da jatorria batzuetan izatea. Mayonesa, tomate saltza, sukarrean erabiltzen dugun gauza gehiago da. Eta hau izan da gure albistea. Kaixo, gu 6. mailako bi mutil gara. Eta eroski kontsumereko aldizkariaren berri bat laburtuko dizuegu. Berri hau akabo idorreria deitzen da. Baina, pertsonak hiru alditan behin joaten da goroskiak egitera. Berrogeita hamar urtetik 74 urtera goroskiak eren aldira. Goroskiak ez dira hain erraz egiten. Elikadura, ariketak eta ordutegi irregularra. Janariarekin lekareak, barazkiak eta abar jan behar da. Ura eta edarietan oso ona da ur asko edatea eta errefresku asko ez. Kirol egunero oso ona da kaloriak
erretzeko. Eta ordutegi fijo bat eduki behar duzu aldaketak ez ukitzeko. Gorozkiak zenbat zuntz hartu behar da? Espainian gizonak 1000 kaloria hartzen dute, baina medikuak esaten dute 10 zuntz eta 1000 kaloria hartu behar dela. Eta hau izan da gure berria.